Pupu eta Lorek, etxeko armairuetan begira eta begira, argazkiz betetako kutsatxo bat aurkitu dute. Argazkiek ez dute kolorerik, zuri beltzean dira. Harrituta daude, ez baitute sekula horrelakorik ikusi. Amonaren argazki batekin egin dute topo. Amona beren adin ingurukoa zen garaikoa. Ez zuten sekula imaginatuko Amona ere aurra izan zenik. Zu ere umea izan zinen? Bai, eta zuek bezain bihurriak ginen. Trapuzkoak genituen baloiak eta panpinak, geure amak eginak. Zuk ere bazenuen ama? Gehienok dugu bana, elkarrekin egiten genuen baserriko lana. Aitak egina nuen tiragoma, orduan bai nuela punteria ona. Ez altzegoen kolorerik umea zinenean. Bai, nire oroitzapenean